Pili, aukeratu duzu elkarrizketa honetarako zergatik? Bueno, esan zen idaten ni ondo ezagutuko nauen persona bat aukeratzeko eta liburu ere ondo ezagutuko zuen persona eta, bi ezaugarriak betetzen ditu, Pilik. Bai, Antxine laguna da, elkarren ezagutu ginean, eta, orduan lankideak ginean, baina gero lagunak bihurtu dira, lagun handiak. Eta, esan zian etortzeko, eta ni hasieran, ostras, telebista, ez dakit, apuro pixka bat. Baina, berehala galdetu nion, zuretzat importantia da. Da baietz esan zianean, esan, banua, eta hemen nago. Bai, nik uste, Pili lehenengo lagun moduan aukeratu nuen, baina, uste lagun berezia dela, ez? Berak badu ezaugarri bat, eta, urtetan erakutsi dit, nolabait ere pentsatzen duen guztia, edo pentsatzen duen bezala esaten dizun persona bada, hori oso importantea da, behin liburu bat ematen hasita eta eritzia galdetuta hoxe nahi zuen, ez? Nolabait ere bere egia edo berak ikusitakoa esango zidan persona bat. Pili dena den, elkarren egin du lan denbora askoan, eta, banekin testuak aztertzen eta bazekila, baina, sekulako sorpresa hona hartu dut editore lana egiten ikusi dedanean. Eta baita ere aipatu behar da, proiektu honen berri berak hasieratik zeukan, nire lehenengo zirriborroak bidali nizkion, urte luzeetan zen, nola dijo, novela badijo, ez dijo. Eta, egia da, novela bukatu nuenean, itxialdian, pare bat trekin maiu erabili nituen, eta, eskura eman arte novela, ez nintzen pakean egon. Pili, zer pentsatu zenuen, Antxinek liburua amaituta eman zizunean eta irakurtzerakoan? Nik uste, pentsatu baino lehen sentitu inula. Oso harro sentitu nintzen. Zen azkenean Antxinek bere proiektua aurrera atea zuen, eta gainean ere eskuetan neukan. Eta, horrek kriston posa eman zian. Eta irakurtzean? Irakurtzean, hasieran zirriborro batzuk hartu nituen, zatika gainera. Eta orduan, nigoratzen dut oso ondo, lehenengo hartu nunean, eta irakurri nunean, lilurauta gelditu nintzen. Zen, batez ere Matilde pertsonaia, ez? Matildek tripa guztiak mugitu zizkian. Da pertsonai oso, ez dakit nola esan, oso potente, indartsua. Eta berehala esan nion Antxine, horrekin jarraitu eta bukatu behar duzu. Badago hemen zerbait eta, gero beste zirriborro batzuk, eta egia esan nola, hasieratik bukara arte, oindala gutxi arte, ez dut jarraian irakurri. Baina, lehenengo sensazioa niretzat hori izan da, lilurauta Antxinekin. Pili, zer azpimarratuko zenuke liburu honetatik? Nik uste pertsonaien eraikuntza, ez? Nola lortzen duen Antxinek pertsonai horien, ez dakit, sentimenduak edo barruko zea hori asaltzea eta gu jasotzea, hori da. Ni bentsat, esan dut lehen, Matildek tripak mugitu zizkian, eta Matilde oso emakume hotza da, baina gero, Antxinek lortzen du hitz oso gutxikin, norbera konturatzea zergatik Matilde dan bezalakoa. Ez da emakume hotza horrela porque si ez, da, beak adierazten du eta niretzat hori oso garrantzitsua da liburu batian. Gaina, nahi adibidez liburuetan elkarrizketa gustatzen zaizkit. Pixkat arinagoa dielako agian edo. Liburu honetan elkarrizketa, hola marra luze batekin horietakoak gutxi dago, ez? Eta hasieran, pentsatu, pixkat irakurtzeko, baina ez justo kontrakoa da, konturatu naiz horrekin lortzen dula pertsonaiak horrela indartsuak izatea. Eta gero bestaldetikan giroa, orduko giroa, nik hori esan duen bezala, jaietzez nafartarra naiz, eta Iruñan ibilita izan dagoa naiz, eta orduan
orduko girua, nire familian, eta hori dara pixkat, ezagutu baino rekonozitu egin dut hortan, ez dakitola pintzeladak eta horregatik. Eta, garai hartako gauza batzuk esaten dizkion, eta adibidez pasaportea ateratzeko, ni frankismo garaian pasaportea atera nun, eta servizio soziala egin behar izan nun. Hemen Donostian, bazegon falange femenina hortakoa, eta hor egin behar genuen, kanastilla bat, josit ez dakiz, eta holako detaileak, benetazkoa dira, ez da, nahi tokat esan zait. Eta, alde hortatik baita, Teresaren adinakoa izatea, bere errestasuna eman ditolako detailetxoak eta esateko. Ni horrekin oso harrituta gelditu nintzen, egia esan, Pili emakume gaztea da, baina lehen haitu bera izketan frankismoak arrastoak utzi ote dituen, bai, pasaportea ateratzeko oraindik sekzio femininako tramitea pasatu behar baldin bazan, eta, gero Pilik dauka baita ere beste ezaugarri bat, ez? Teresak bezala erderatik euskerarako bide hori eta salto hori egin duela, ez? Eta, berak esan du hitz garrantzitsu bat, ez? Rekonozitua. Nire zalantzarik handiena novela zan, Iruña aukeratu detanez geroztik, nik Iruñari buruzko informazio mordo bat eman dut, datuak jaso dituz, hau Iruña da, esan nahi dut, ez da nahikoa informazio zuzena ematea, benetan ondo girotzeko, ez? Eta, Piliri ere, motibo horregatik ere eman nion, ez? Garaia ondo isladatzen du, gazteak horrelakoak zineten, kale hauek, giro hau rekonozitzen duzu, eta, hortan lagundu zinean, ze informazio hutsak ez du askotan hori albidetzen, ez? Beste zerbait behar da. Antxine, liburu hau idazteko ideia edo gogoa piztu zitzaizunetik gaur daino prozesu horretan guztian zerbaitetan aldatu egin alzara? Bai, nik beti esaten dut novela hau ezingo nuela orain dela 10 urte idatzi, ez? Nolabait novelaren atzean dagoen prozesu personal bat dagolako, garapen bat dagolako, bizipen batzuk daudelako, eta seguramente hor gertatzen diren hainbat gauza ulertu ahal izateko denbora behar izan delako horregatik, seguramente orain dela 10 urte hasi, ez dakit hasi nintzen orain dela 10 urte, ezinezko izango zen hori egitea orduan, noski aldatu da, aldatu naiz, berbera izaten jarraitzen dut, baina nik uste dut orain barruan eraman Matilde eta Teresa eta Amaia hori asko hobeto ulertzen ditu dela, askotan atera da elkarrizketan 3 matrioska bezala dirala, ni ere sentitu naiz askotan 3 matrioska horietako bat bezala, eta orain ikasi detena da bakoitza bere lekuan jartzen eta bere hitzetzen. Eta bai, novela bera lagundu dit garapen personala bat egiten.